Kaixo, ongetorriak saio berri batera gaur apirilak 8 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Maia Ansa etorriko da platora. Asteartean Berriozarren piel con piel proiektuaren emanaldia egingo dutelako eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1867an lehen nazioarteko erakusketa inauguratu zen Parisen. Urte batzuk geroago, 1889an Martha P. Place aulki elektrikoan hil zuten lehen emakumea izan zen. Egun berean, baina 1970an urpekari nuklear batek istripua izan zuen Bizkaiko golkoan. Eta bukatzeko 1986an Greenpeaceko kideek Nevadan arma nuklearren proba geratzea lortu zuten. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko 215.000 zergadune baino gehiagok izango dute errenta aitorpena egiteko proposamena apirilaren 9 aurrera. Nafarrok ayuda kontenedores gobernuz kanpoko erakundea aintzat du foru komunitatearen irudia kanpoan zabaltzeagatik gizartearen aurrerapenean eta ongizatean laguntzen duen eskualde gisa. Nazioarteko kongresu batek bizikletaz egindako turismoaren aukerak erakutsiko ditu apirilaren 17an Iruñako baluarten. Ekozine, zinema eta ingurumeneko nazioarteko jaialdiak dokumentalak eta film laburrak eskainiko ditu apirilaren 8tik 11 Golen Baiona zinema aretoetan, sarrera doan dela. Jaio Lertxundi artista bisualak ama naturaren besoetan murgiltzeko gonbidapena egiten du Ziudadelako labean duen erakusketan. Manuel Bermejo eta Xavier Celestino paisajista nafarrek haien bizipen existenzialen irudiak biltzen dituzten margolan sorta bat aurkeztu dute. Maiatzaren batean eginen da Iruriteko mendi duatloia. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean Natura gaur eta hemen izeneko hitzaldia egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Natura gaur eta hemen solasaldia antolatu du biltokik. Arratsaldeko 7 egoitzan bertan. Baratza, kanpo eta barruko loreak, frutalak eta basoa izango dira mintzagai. Agronomoa eta paisajista den Jakoba Errekondoren eskutik. Larun batean, alde batetik Lizarrako eguna ospatuko da. Aiztondeta elkarteak Lizarrako eguna antolatu du lehen aldiz, larun batean. Goizeko 9etan abiatuko dute eguna Lizarrako mendizale elkarteekin eta Aiztondetara igoko dira. Ondoren, 11etatik aintzina, puzgarriak, tirolina, tailerrak eta beste zenbait jarduera prestatu dituzte Santiago plazan. 3etan herri bazkaria eta ondoren ikuskizunak eta kontzertuen txanda izango da. Fitxer, Josetxu Piperrak and the River Rock Band, Chill Mafia eta Goxoan salsa izango dira kontzertuan. Beste alde batetik, Zabalguneko Zibiboxean, goizeko 12etatik ordu batak arte, Printze Giltzapetua izeneko ipuin kontaketa egongo da. Dena dago prest saioa hasteko, baina ipuin kontalaria ez da iritsi. Nor Lurdez baino egokiagoa ataka estu horretatik ateratzeko? Garbitzailea baita eta liburutegiko liburu guztiak ezagutzen ditu. Lady Ballerinak bere ipuinik gogokoena kontatuko digu, Printze Giltzapetua. 4 urtetik gorakoentzat eta heldu batek lagunduta joan beharko dira. Doan izango da, baina aurrez izena eman beharko da. Larun batean ere, Sanduzelaiko Zibiboxean 6:30 7:30 magia eta zirkua aztikeriak izeneko magia showa egongo da. Txoborro eta Tor magoek sortu duten ikuskizunean magia eta antzerkia daude uztarturik.
Kartak desagerpenak, asmakizunak, igarpenak eta gainerako gauza harrigarrien artean dimentsio handiko eskapismo saio bat eginen dute, eta ikusleetako baten lebitazioa ere bai. Ez duzu sinetsiko zure begiek zer ikusten duten. 4 urte gorakoentzat heldu baten lagunduta joan beharko dira. Euro baten truke aurrez izena eman da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Iruñan bortxaketa bikoitz batean izandako praxi polizial eta judizial txarra ikertzen ari da Estrasburgo. Giza eskubideen Europako auzitegiak galdetu du zergatik prozesu honetan non burundangaren erabilera ikertzen zen, frogak ezabatu ziren polizian eta kasua ez zen epaiketara iritsi. Argazki nagusian, Spring Lindy Weekenda dantza, musika eta desfile koloretsu batekin itxi zen Iruñeko erdigunetik. Titularrean, Iruña swingez bete da. Spring Lindy Weekend jaialdia agurtzeko dantzak eta kalejirak egon ziren. Hori koloreko berrietan, alde batetik, San Ferminetan izango dira Baionako bestak. Beste alde batetik, Fermin Etxauri galerista hilda. Eskuineko berrietan, alde batetik, Israelek tropak erretiratu ditu Gazako hegoaldetik, erasoak hasi zirenetik 6 hilabete igaro ostean. Beste alde batetik, adingabeen alkohol kontsumoan jarri du arreta orain osasun sailak. Jarraian, Enrik Julianaren hitzetan, PP saturazioaren bila dabil eta Sánchez berriro aurkeztu ezin izatea ere bilatzen du. Bukatzeko, Gana energiaren bazkide sortzailea den Ricardo Margalejoren hitzetan, gaur egun bezeroei mesede egiten die prezio indexatuko tarifa batera aldatzeak. Diario de Navarraren titular nagusian, PPek UPN-eko kide bat Europako hauteskundeetarako zerrendan sartzea errefuxiatu egin du. Bi alderdietako arduradunak harremanetan jarri dira azken egunetan. Argazki nagusian, Espainia osoko swingzaleak Baluarteko plazan bildu ziren eta Gazteluko plazaraino joan ziren. Titularrean, swingak Iruña hartu du. 100 lagunek 30ko hamarkadako erritmoan dantzatu zuten Nafarroako hiriburuko erdigunean. Iruñeko berrietan, batetik, Nafarroako 850 nerabe aztertu dituzte arrisku profilak finkatzeko. Bestetik, kaleratzeagatiko kalte ordainari muga kentzeko eskatu dio Europak Espainiari. Amaitzeko, Nafarrak algara Espainiako zorin ontsuenak. Goiko berrietan, alde batetik, Pedro Txarrok literaturan aurkitzen den umorea aztertu du. Beste alde batetik, konferentzera itzultzea da helburua gorritxoentzat. Bukatzeko, Zabaleta fasez pasada banakako txapelketan. Gara egunkariaren titular nagusian, gure ardatza ezkerra da, eta hori aldarrikatzen dugun bakarrak gara. Epeko hautagaiak dio bere alderdiak paper oso garrantzitsua duela gizartean eta hauteskunde hauetan. Argazki nagusian, Atletik taldeko zaleak ditugu. Titularrean, harrera beroa txapeldunei eta gabarra ikusteko irrika areagotzen. Erdiko berrietan, batetik, bakebideko kide den Anaitz Funosasen hitzetan indartuta atera gara. Bestetik, oian tropikalaren galera kezkagarria munduan. Azkenik, Netanyahu gero eta bakartuago eta garaipenik gabe Gazan. Eskubiko berrian, EH Bilduk osakidetza suspertzearen alde egin du eta EAJak lehen sektoreari hitz egin dio. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Asiron elkarrizketatuko du bihar Euskal Herria irratiak, lehen 100 aginte egunen balantzea egiteko. Elkarrizketa zuzenean zabalduko da irratiz zein bide streaming bitartez, euskalherriairratia.eus atarian. Eskuineko berrietan, alde batetik, Landabeko Amaia Iriarteren hitzetan, edadetuen bakardade sentimentuari aurre egitea da erronka. Aukeratu gabeko bakardadea prebenitzeko proiektu bat martxan jarri du Nafarroako gobernuak sakanan.
Pertsona zaharrei babesa emateko proiektu pilotua da teknoadineko Landab izenekoa. Zaintza komunitarioan oinarritzen da eta lehenengo fasean diagnostikoan eta sentsibilizazioan jarri dute arreta. Horretarako, bakarrik bizi diren inguruko pertsona zaharren nahiak eta betebeharrak bildu dituzte. Beste alde batetik, Nafarroako 2023ko errenta kanpaina apirilaren 9tik ekainaren 27ra egingo da. Ogasunak 374.000 aitorpen aurreikusi ditu eta 215.606 errenta proposamen egin ditu. Lehenengo itzultzeak automatikoki eginen dira apirilaren 17an. Automatikoki, telematikoki, telefonoz eta presentzialki egin ahal izango da aitorpena. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, euria egingo du egunaren bigarren partean. Haizea egun osoan nabarmenduko da. Lehenengo hego-mendebaldetik joko du eta arratsaldetik aurrera ipar-mendebaldetik eta bolakada oso gogor joko du, batez ere kostaldean. Zeruan ostarteak izango dira goizean eta zerua estalita geratuko da egunaren bigarren partean. Orduan, euria egingo du, gehienetan zaparrada moduan eta ez da baztertzen noizbehinka trumoi ekaitzak izatea eta txingorra egitea. Gauean, elurkota 1200 metrora jaitsiko da. Eguneko temperatura maksimoak goizean neurtuko dira eta 19-20 gradu ingurukoak izango dira. Arratsaldean berriz, nabarmen freskatuko du. Asteartean temperaturak behera egingo du eta giro nahasia izango da. Temperatura maksimoak 12-15 graduren bueltan geratuko dira. Egun osoan, hodeiak izango dira nagusi eta euria egingo du, bereziki ipar isurialdean. Hegoaldean euria noizbehinka egingo du, ostarte batzuk irekiko dira, baina giroa iparraldean baino hotzagoa izango da. Ipar-mendebaldeko haizeak tarteka enbarazu egingo du kostaldean eta Nafarroa hegoaldean bizi ibiliko da. Elurkota 1000 metro inguruan egongo da goizaldean eta goizean goiz, baina arratsaldean igotzera egingo du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Maia Ansarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Oso ondo, kaixo, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zuri etortzeagatik. Bueno, asteartean Berriozarren piel con piel proiektuaren emanaldia egingo duzu, ezta? Eta, bueno, zertan datza proiektu hau? Proiektu honek 15 eta 17 urteko gazteekin batera egiten du lan. 6 hilabetez sorkuntza eszeniko bat, antzerki pieza bat sortzen dugu gazteekin batera. Gai sozial batzuetan oinarrituta. Bereziki gai zentrala esplotazio sexuala helburu duen pertsonen trata da, eta gai horretatik abiatuta bereziki estrukturalki ematen diren indarkeria matxista eta arrazista jorratzen dira. Eta noiztik egiten da edo noiz sortu zen hau? Piel con piel azalarekin, Madrilen eta Bartzelonan, Kalatea konpainiarekin batera, esango nuke duela 7 urte sortu zela, eta aurten Nafarroan aurreneko aldia izan da piel con piel programa garatu izan dela, Maialen Diaz dramaturgo eta sortzailearekin batera, eta taldekide ere gisa baita anesago ez dugularik. Eta zein da proiektu honen helburua edo zer da honekin lortu nahi dena? Helburua da, hausnarketa espazio bat sortzea gazteekin batera, galdera ezberdinen bitartez, elkarrekin pentsatzea, ez? Ze pasatzen den fenomeno hau, ez? Esplotazio sexuala helburu duen pertsonen trata eman ahal izateko, ez? Gaur egun gertaera hau izateko eta pixkat horren inguruko hausnarketa horretan bidean aurkitzen ditugu oinarrian dauden
indarkeria struktural horiek, modu ezberdinetan adierazten direnak eta gazteen eta geure eguneroko horretan presente daudenak, eta orduan helburua da haiekin batera hausnarketa hori egitea eta oholtzara eraman ahal izatea hausnarketa horretatik ateratako zenbait ikuspuntu edo baita publikoari aurkeztu ahal izatea ze pasatzen den, gai hauekin. Eta galdera horiek publikoarekin konpartitza eta batez ere hausnarketa bat sortzea. Eta esan duzu Madril eta Bartzelonan aurretik egin dela, badakizu nola joan den? Lidia Katxo elkarteak gai honen inguruko lanketa egiten duelarik, trataren eta sexu esplotazioa helburu duen trataren inguruko lanketa egiten duelarik, Kalatea Antzerki konpainiari proposamena egin zion eta hortik aurrera lanketan hasi ziren Madrilen, Bartzelonan eta esan dudan bezala aurten hemen Nafarroan aurreneko aldiz. Lore More Antzerki konpainiarekin elkarlanean. Eta beti dinamika berdina jarraitzen da, edo? Niretzako aurreneko aldia izan da tailerista gisa nagoela piel con piel programan, baina dakidanagatik bai ematen dela sorkuntza prozesu hori, kasu honetan adibidez 6 hilabetekoa izan dena, eta sorkuntza prozesu horren ondoren adibidez aurten martxoko 15ko asteburu horretan Madrilen elkartu ginen, Bartzelona, Madril eta Nafarroako talde guztiak, eta asteburu horretan egin genuen pieza ezberdinak konpartitu, baita elkar ezagutu eta baita ateratako hausnarketa horiek konpartitu edo, orduan hori izaten da dinamika sorkuntza prozesua eta ondoren jaialdi hori, piel con piel jaialdia. Eta ze taldek parte hartu dezakete? Printzipioz hori garatzen den auzoetako gazteek parte hartzen dute, gero jaialdia bera irekia da, edozein pertsona joan daiteke emanaldiak ikustera, eta irekia da adintarte horretan dauden gazte guztiei. Eta aurten zeintzuk dira aukeratu dituzuen gaiak? Aurten aipatu dudan gaia oinarri izanik, atera diren gaiak edo presente egon direnak esan dezakegu izan direla, familia, familia barnean arlo horretan ematen diren dinamikak, jokabideak eta baita aipatutako indarkeria horiei lotuta, egunerokoan ikusten ditugun gertaerak, Sarrigureneko taldeak bereziki jorratu du gai hau, Berriozarkoak ere, baina Sarrigureneko taldearen emanaldiaren izenburua Sobre la mesa da, eta ikusiko dugu ze dinamika ematen diren mahai baten inguruan familiaren arloan, eta oso interesgarria da horrez adin ezberdinen arteko elkarrizketak, komentarioak, eta zer gertatzen den horren atzean ere zer dagoen, edo zerk sostengatzen dituen zenbait portaera, eta zenbait indarkeri ere. Eta Berriozarko kasuan baita oso presente egon da adibidez islamofobia, arrazakeria, gordofobia, indarkeria matxistaren adierazben ezberdinak, oso presente egon da indarkeria estetikoa edo irudiari lotutako indarkeria adierazpen horiek, inkietatzen gaituen gai bat delako baita ere, eta ikusten da, oso kolektiboa dela, eta pixkat horiek izan dira nagusiki esan dezakete atera diren gaiak. Eta nola izango da asteartean dagoen aurkezpena? Asteartean arratsaldeko 7:00 edukiko dugu Berriozarko auditorioan, eta aurrena talde batek egingo du bere emanaldia, eta ondoren besteak, Sarrigurenekoak eta Berriozarkoek, bi izenburuak horiexek dira. Berriozarko taldearen izenburua da No está tan lejos como crees, ez dago pentsatzen duzuna bezain urrun,
eta Sarrigureneko taldearen izenburua sobre la mesa esan dudan bezala. Orduan, bi taldeek emanaldiak egingo dituzte eta ondoren solasaldi bat izango dugu publikoarekin komentatu ahal izateko, ze hausnarketa sortu zaizkien, ze galdera sortu diren, eta pixkat publikoarekin ere hausnarketa guzti horiek elkar banatu. Bai. Sarrigurenen egin zen, jada. Ez, aurreneko urtea izan da, Sarrigurenen eta Berriozaren. Izan da Nafarroan aurreneko aldia garatzen dena. Eta esan beharra dugu ere, Berriozarren gaztegunearen babesa handia eduki dugula eta laguntza handia ere. Eta nola izan da talde hauentzako sormen prozesua, lehen aldia izan da? Nik uste izan dela guztiontzako, prozesuan parte hartu dugun guztiontzako oso aberasgarria, bai gazteek esaten dutela, askok esaten zuten, izan dela oso esperientzia esanguratsua, haien bizitzetan, zenbait gaiei dagokionez aurreneko hausnarketak egin dituztela, esaten zuten igual ez zutela inoiz planteatuko zenbait ideia edo zenbait kontu eta horre jaio direla, eta baita nik uste izan dela oso topagune interesgarria, igual auzoan ezagutu edo bistaz ezagutzen ziren batzuen arteko batean harremana, igual kaletik ikusten ditugunak edo institutoan igual kointziditu dutenak, baina ez zutenek harremana eta batean sekulako topagunea, sekulako elkargunea, baita askok aipatzen zuten izan dela oso espazio segurua, edo aipatzen zuten ere, famili bat bezala, sortu den giro hori, famili berri bat, edo, norbera dena izateko espazio bat, oso espazio askatzailea, esan dezakegu. Eta zentzu horretan, antzerkiaren tresnak hori dakar ere, suposatzen duela ere, prozesu askatzaile bat, kasu askotan. Eta nik uste honetan izan dela, denontzako, denok ikasi dugula pila bat, eta bai Madrilera joan ginen asteburu horretan oso emozionantea izan zela, pixkate katarsi hori de asteburu guzti horietan hori konpartitu ondoren, publikoarekin, pauso bat gehiago eman eta publikoarekin konpartitu eta hor sortu zen guzti hori, askorentzako ere oholtzara igo diren aurreneko aldia. Orduan, horrek dakarren guztiarekin oso emozionantea. Gainera, gaiak konplexuak izan da, antzesteko orduan ezakitzaiagoa izango zen. Claro, oso pentsatzen dut askorentzako ere bastante zaurgarriak diren edo zaurgarriak bilakatzen gaituzten gaiak oholtzan jartzea izan dela erronka handia, eta hala ere, hor egon dira, defendatu dute, egon dira sekulako lana egin dute. Izan da, nik Berriozarko taldean parte hartu dut eta ikusi dut argi eta garbi oso konprometituta egon direla hasieratik prozesuarekin, kriston sorkuntza lana egin dutela, eta hori gero oholtzara eraman dutenean ere nabaritu da, nolabaiteko segurtasun batekin joan direla, eta beti badago urduritasuna edo publikoaren faktoreak beti ekartzen du nolabaiteko, ez egonkortasun bat, baina batez ere egon dira oso elkarrekin. Eta elkar zaindu dute pila bat, eta hori argi ikusi dugu prozesuan zehar zen modutan egon denez, kriston talde izaera, eta ja prozesua maieran argiki ikusi da, haien arteko babes hori, eta hori oholtzan nabaritzen da ere. Eta elkarlana lantzeko zerbait egin duzu aurretik? Elkarlana lantzeko eguneroko dinamika horiek izan dira, antzerki dinamikak, egin ditugun proposamenak, bai antzerki teknika ezberdinetan oinarritutako jokoak, improvisaketak, idazketa ariketak ere, azkenean horrek sortzen du nolabaiteko base bat, zeinetan oso garrantzitsua den talde entzumena, elkar babes hori ere, elkarrekin egotearena, oholtzara ateratzera dagokionez edo amankomuneko pieza bat egiteko oinarrizkoa da. Orduan, talde kohesioa antzerkiaren oinarrian dago ere, orduan nahita nahiezkoa izan da hori jorratzea, eta horrek berak baldintzatu du taldea bera, eta sortutako emaitza hori,
Eta, bueno, asteartean zer nolako harrera espero duzue? Espero dugu jende pila bat etortzea. Bai, bueno, herri ezberdinetako jendea, baina, bueno, bai familiak, lagunak, institutokoak, pixkate, bueno, espero dugu inguru horietako, komunitate osoko pertsona ezberdinak etorri ahal izatea, eta, bueno, guztion artean espazio hori eduki ahal izatea, gai hauek mahai gaineratzeko berriz ere, eta jendartera eramateko berriz ere, antzerkiaren tresnaren bitartez, eta espero dugu jendetsua izatea, eta horregotea borbor. Ja. Eta, bueno, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait aztu dugun, ezakit. Bai, bueno, Innova programak lagundutako proiektua izan dela, eta, bueno, lehenengo urtea izan dela, eta nik esango nuke arrakastatsua izan dela bere horretan, ikusi dugun inpaktuagatik, azkenean bereziki hemen Berriozarren ikusita egiten den lan komunitario hori ere, aipatu dudan gaztegunaren aldetik baita, ikusi dugu proiektuak eukidula, bueno, bai, komunitatea zipristindu duela ere zentzu horretan, eta, bueno, oso pozik edo oso satisfazio handiarekin sentitzen gara eukiduen prozesuagatik, eta espero dugu jarraitutasun hori eman ahal izatea, eta datozen urteetan lan horretan jarraitu ahal izatea. Gazteak dagoeneko desiatzen daude, eta gu, bueno, oraindik gehiago. Orduan, prest eta gogotsu honekin jarraitu ahal izateko. Bueno, Maia, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta asteartean harrera oso ona duzuen, eta jarraitzeko aukera daukazuen. Eskerrik asko zuei. Bueno, ondo segi, agur. Aio. Honaino gaurko saioa bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.